Eia, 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 norbait kanpoan ote da. Maia, zemuz? Ondo, bai. Ondo. Zu oinatiarra, ni oinatiarra. Hemen Urepelen zeinek esan bian oindala urte batzu gau saio grabia Bai, denik. zeinek esango hori, Urte asko hemen? Bai, ja, noia, 2010ko bukaeratik. 7 urte. 7 urte, bai, bai. Honek paraje honek, o erakarri zinkuela, o, bueno, ez dakit... Bai, paraje honek, eta, bueno, pertsona toponen hemen, eta, bueno, golaxe etorri nintzen, bai. Bizitza aldaketa handixa, nik ardixekin iten lana, eta lanbide bat, ordu asko eskagetan dagoena lanian. Han ohituta fabrika baten lan aitetik 8 ordutara gero ona etortea lanea, aldaketia izan da latza. Hasieran puxua gogorra izan zen, kostauxaten hortara ikia, baina, bueno, poliki denboriekin, fana iziken, eta... Bueno, parajia da ikusgarrixa. Bai, Ni egiz esan da, hemen adibidez urkia batik etorri naiz, eta ibilio hain nuen, paraje honetatik, adibidez, Baigorri inguruan bai, Erro inguruan da bai, baina justo hortik pasau barik eta ze ederra dan, Bai, ederra. Inguru dana ederra da naturalezaz inguratuta gauz, mendiz inguratuta, eta izugarrizko xarma mute honek hemen bizitzari, gero horrek beha gogortu egiten dago baita, neguak gogorrak dira, luziak egiten dira, baina bai, polita da. Eta beti, ez da, hemengo Urepeleko hartzaina eta, ez, oso zein ez dago gogoko kanturi, ez da? Baina Urepel hori baino gaixo da, nahiz eta gero, bueno, saioa bukatuko dugu, hain justu Salvadorren etxian, hango bere familiakoekin, baina Urepel hori baino gaixo da, eta ze ikuste gaukire dugu gaur? Bueno, lehenengo fango gara, hemengo horre Urepeloko sarreran badaue amorraindegi bat, horraztegi bat, horrazteitue amorrainak, eta... Hasi ikusiko? Bai, hasi ikusiko, bai. Eta gero, bueno, beste artizau edo aroz bat, eta... Bai, gero badaku beste artizauz bat, emakume bat, horre plazan iten dagoena lana, da zizelkari bada, eta oso lan ederrak iteitu, eta... Vale, lehenengo amorrain eta orduan. Bai, guazen ba, venga. Leheno egiten gintuen, guaurek hemen eta kumiak sogarazi eta denak egiten gintuen leheno. Baina, oaiko moldean, oaiko laneko moldean, behar da fite karri jarraina, orduan erosten ditugu txikiak, zartzen ditugu beste bizifatori batean, han haundiazi pixkat eta kartzen ditugu hunara finitzeko, haundiazteko. Eta guai, mementuan egiten ditugu hemen arren haundia bezik. 3 kilo eta ano egiten ditugu, gero eta ikan filetiak egin eta kestatzeko. Eta 50 bat tonela da hola pixka gora bera urtean. Zuzure horrek, guztoko duzu amorrainaren agagia? Bai. Arras goxo da, arras hona da, Arraina behar da jan, biziki hona da arraina, Diriain dako, iziarri hona da. Eta kestatua bakarrik jaten duzu edo beste erabatzuta? Denetaik. Kestatua biziki hona da, izokina, guk hemen izokina hartzen dugu salmon. Izokina baino hobetoa da, amorraina du gizen gutio. Eta hobeki azertzen dugu gorputzak eta denendako aixa hobetoa da, nik nahi edo da aixare amorraina izokina baino. Bai. Berez familiakoak dira, ez, edo? Guti pixka gora bera, bai. Baina da izokina leku hotzetako eta badu gizen gehiago, aixa gizen gehiago. Beno, hemen bada amurrain asko, eta erreketan bat da amurrainik hemen inguru honetan? Bai, izan da, urako apaltzen maitira, aurten hola da, aurten euri guti indu eta urak azkarra apaldu dira. Amorreinak gorderi daude errekan, izan da zilo horitan, izan da badela, amorreina bada beti urian erreka deno amorreina izaten da beti. Baina lehen dikona, gutxito izan han ebalde amentza bai? Bai, gutixo, hemen gutixo, bai. Arraintzari ere asko bada eta garza eta gaineateko horik asko jaten duzte erreketan eta arrain basa horita ekan eta gutixago dela. Hala esaten dute azteko, gero nien iz arraintzari enik uste dut arrainik aski hemen errekara joan gabe. Zertarako da hori? Oxigenoa berritzeko da, eso, oizo? Oxigenoa, pientsua jan hauteok, eta pientsua jan eta behar dute bulta batez oxigeno gehiago. Eta iduri, bada, urak badu oxigeno frango, baina
iduri horrek laguntzen ditu pixkat, eta stresak kendu eta denak goxatzen ditu horrek. Horrek ilan biziki ongi oitzen da reina. Animaleko antaila da hori izaitia. Pentsuarekin gizentzen dira bakarrik? Pentsuarekin? Bai. Hau da, pentsua espresa da, hau eta fabrikan egina ez dute beste jaten, pentsua bezik. Hau ina da, cereal eta... Cereala, gehienik cereala da. Beno, ikusten gauzatrango baina guai, cereala bakarrik. Eta, amorrainen dako propio egina da? Argontuna, argasona. Bai. Atera egingo du, atorrela handi bat ikusteko? Bai. Nokoak, bestiatzuk kilo bat erde. Hau etzen bat izango dute? Hau duzte guai ja 2 urte pastoik. 2 urte pasatoik eta hor guai zarriko dutugu eta behixirik handienak alde atera eta txikienak bestera. Mila esker da segi lanean? Bai, jauzetaz. Iten dut zizelana, izaiten alda gauza edergaileak eta berdin usatzen aldiren gauzak. Eta moblea ere, moblea etipiak. Eta, baute harrakazta, jendeak erosten du? Jendea, bai, ale erosten dute, ba. Edo fritzeko, edo berendako. Eta, hemendik saltzen duzu edo nola saltzen duzu? Atelegetik, gehiena atelegetik. Iten dut ono merkatia biperbesta, hoi urrien ondarian, eta gero gehiena atelegetik, ba. Merkatuan nun esan duzu? Ezpeletan. Ezpeletan? Bai. Eta nundi atorkizu ofizioa edo? Ebe txipitik bete atelegean nintzen aitenkin, ikusi dut zelan egiten zin eta maitatu. Eta nahi izan dut ikasi. Eta ameka urtetan hasi niz xixilaukin. Atxikinikin eta ontziak. Eta lehenmizikoa hori da. Hori da, zure? Hori lehenmizikoa. Poz handia behar du, ez? Lehenengo paperean edo ideia batekin eta gero gauzatuta ikustea, ez? Eta ongi dela ikustea polita, ez? Polita, hori da. Ze egurrekin lan egiten duzu, Aritza, anitz, gaztena, gehiziare, horiek hiruak gehienek. Zema denbora behar da adibidez horrelako pieza bat egiteko? Horrelako pieza bat egiteko 2 egun. 2 egun? Ba. Hor kontinua izan ez. Zema ordu egiten duzu egunean? Makinatxo bat? Makina, zan nahi du? Asko? Asko, ba anitz. Inala. Eta hok dira espresak zizelkatzeko. Bakarrik horretan usatzen dut. Eta hokin hasiniz ameka urtetan. Haunin usatzen bakarrik. Denak utzitzazkan aitak, baina hori nien usatzen bakarrik.
Eia, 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 norbait kanpoan ote da. Eia, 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 norbait kanpoan ote da. Langileak, langileak, langileak ote dira. Langileak baldin badira barnera sarditezela. Beno, eta okerrezan nago, zuek ardiekin eta egiten duzu lan? Ardiekin bai. Eta duela gutxi etorria zara, ez? Nondik nora ibiltzara? Bai, joaiten gira Pireneotat eta mendira, pastentu irulaite eta han irulaite pastu eta berrez itxera. Eta luze egiten alda irulaite etxetik kanpora? Beno, etortzen zara tarteka horrela. Bai, gustuko lekia duta. Pireneotan non? Han luzen zoberra, gainek aldean bai. Euskaldunek amitz ezagutzen dute. Bai, euskaldun asko biltzen dira. Badira. Eta zergatik eramaten dituzu ara ardiak? Bazka gutxi delako zemen, mendian ez da. Ez, Ez da bazkai. Esan duken dela zelaia eta berdea, ez? Baina hazienda asko dago, eta horren ez dago denentzako tokirik. Ardi asko, gero azainak ez dira sobra konpontzen, zure tropa ez duzu txikitzen nahi denekian, jortzen dute, eta han txuan ginen mendio bat, bazkaikin, eta bakeaikin, eta bakearik gustura gira. Zindaguntxak ustentu, eta gustura. Eta orain hangoa bukatuta, orain hemen etxean lanak egin behar, ezta, Leister? Bai, istante, azaron haseko direk ditzen, eta gero neguziko, haste, lana. Bai, hor... Jeitzi eta... Ardiak erditzen hasten direnean, hor lan handia goten da, bildotxa asko jaiotzen dira batera, eta hor lan handia izaten dugu. Ardiek baino lan gehiago du, esneak emaiten du lana. Behozu kasuen bilotxetan izaten da lan handia hau, berrapiak handia hau dizte, eta berrapiai behar da kasu egin. Beno, hemen bien artean egiten duzu lan? Bai. Bien artean. Zer duzu lanak banatuta, edo batek klase bateko lanak, edo denetik egiten duzu? Goizean berazten da, bera joaten da lehenengo, zainik aurrak eta behar ditu jantzi, eta eskolara bidali. Eta gero nik aurrak eskola eta bidaltzen dituanean, orduan berarekin joatan ez, eta berarekin egiten du lana. Hortik bizitza ere zuek bildotxeratik eta esnetik? Bai, azken finean bizigara esnetik. Esnetik bizigara, baina bildotxak ere saltzen ditugu horre... Denagun. Bai, denagun azkenean, bai. Bildotxekin bai, egoari artean egiten da diru pixka, gero gutxi. Gero erdiratzen da, gero ez doia balio. Bilotxetik behar da pastu, esnean egiteko. Eta esnea esan dugu eta gaznarik ez? Ez du azteik denen egiteko. Bai, ez du azteik denen egiteko. Eta esnea nola saltzen duzu? Esnea berria, bada kooperatiba bat. Makean dena, berria eta gazna egiten du honetik, izena dino honetik, eta ari saltzen dugu. Bihar dugu, ardimostea, eta egiten dugu hola, zatik pentsatzen dugu, neguan hobekiago eta garbiago direla hola arditegian, leku gehiago badute, gero bildotxek ere amaren titia hartzeko erresago dute, eta pentsatzen dugu hola hobekiago dela eta hola egiten dugu. Zertan, Amaia? Zertan? Maingua lotzen, oi? Zer lotzen? Mainguak, askotan izaten dute azazkal artean da egozia edo beste zauriren bat edola, eta hori ardienentzat importantea da hori sendatzea. Zenba gauza ofizioak, Amaia? Bai. Asko ikasten hiliko za, ez? Bai, asko ikasten nabil, bai. Hau da mundu berri bat, bai. Zuk aurretik bat zeukan, ezagupenik artzaintza munduana, o etxetik, o... Ba, ez, nik eneukan nola... Niretzako ardiak ziren, mendira joan da ikusten dituen ardiak, beste mundu guztia bezala, baina sekula ez nuen pentsatuko hainbeste lan zutenik ardiek. Bai, izugarria da. Baina, polita da, mundu berri da, eta oso polita da.
Eta, zemuz moldatu da Maia hemengo lanetara, eta kaletik etorri eta horreinatin lantegian lan egitetik, zemuz moldatu da? Irakasten. Bai? Una Maia, oin zer? Zer ikusi behar dugu? Bueno, oin momentu honetan ikusiko, hau da Belaun kooperatiba, eta hemen elkarrizketatuko gara xolekin, bertako langile batekin. Hau da eskualegian, iparraldean, sortu den lehen kooperatiba haragiaren inguruan. Belaun sortu zen dila 7 urte, guk laborariek, nekazariek sorturik, 7 gira, eta etxaldetan ditugun ekoizpenak, abereak, ardi, behi eta xerriak, hemen mozten eta kozinatzen ditugu. Eta hori da gure ofiziotik hobeki bizitzeko, gure lanbidetik hobeki bizitzeko. Hori da helburua, eta gero erosten ditugu ere bilotxak eta atxak eta hemengo laborariek, gure arauditegia errespetatzen duten laborariek, nekazariek. Ordean, gure arauditegietan da nola egiten duzi remedioak, antibiotik eta medikamentuak eta horiek ez emaitea, kanpoan aztea, einahala kanpoan aztea, mendira joaitea, ardi eta behiak, mendira joaitea, eta tokiko arrazak, lekuko arrazekin lan eitea. Eta entxeatzen gira pagatzea xuxen. Laboraria bizi dadin duintasunaz. Entxeatzen gira kalitatea handiko araiain eitea, ez kantitatea, baina kalitatea. Etxalde tipi-tipiak dira hemen, maldan, neuia gorra izaiten alda, eta ordean pentsatu ginen, ditugun abere kopuru tipiak horiek untsa egin, eta onak. Eta ordean kozinatzen dugularik, sukaldatzen dugulaik, ez dugu zartzen kontserbatzailerik eta koloranteek, eta entxeatzen gira ekoizpen sanoak, produktu sanoen eitea. Eta presio bat bada, kario, garesti da, baina gu hola kausitzen dugu bizitzea, hobeki. Eta berze gauza bat, lan postuen sortzea. Hemen badira orai 6 langile, 2010an 0 ziren, orai 6 langile, eta ibar hontan importanta da hori laborantza mundutik kanpo, nahi bozu laborantza munduan da beti, baina eman dezaun hor bada sehaltzaile bat, kondu egile bat, idazkari bat, hemengo jendek ere xantza emaitea hemen lan egiteko. Araia moztan da, bakitzen da. Bakarrik hori hemen. Eta gero, sukalatzen da hemen. Parkelatzen da. Hau, arai xeatzekoa, zartzen duela dena xeaturik. Eta hau dugu erabiltzen haunitz, honek aragia pikatzen duela zati tipi-tipitan. Eta ez du xeatzen. Eta hori esker gustu guzia txikitzen da, eta zainak eta afuan, hauan. Eta hori importanta da. Pateak eta lukainkak hemen egiten du. Hau da, xerrikia, kintoa. Ostuan aipatzen dutana, hor ikusten da. Beti xuria eta gorria nahas. Eta guztuuna hor da. Eta hor bertzea hemen. Hemen da Belauneko toki bero bakarra. Han labea, paten egiteko labea. Baizu hori labe hori agian gure herrian egin izan da? Hangoa da, han erosia du, Fagor industrial oinatin dago lantegia. Nahi ginen tresna bat hangoa. Gurea, eskolegikoa eta hori hautatu ginen. Gure ofizioa ez da erresa, dorpea da, zaila da. Badakiu ez girela aberastuko, baina
balore batzu badira, eta balore horietan dugu aberastasuna atxemaiten. Ni esker, eta jopala ongi? Bai, hori bera. Bai, zure aitaren gana bat? Bai, untza. Edur hartien, lotan zagoz, lasaitasunien, zuri mendi partie, zuri izkalie, etxe bitartietan, ifaraizie, izilik dago dana, izilik plaza, izilik urrunien, kanpatorriek. Ados. Bat iskite bat bazen, odrotan bihotz bera. Poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardatez josia. Beno, Daniel, eta zuen hau, eta edozein leku edo zuen dago etxea da, baina hainbatek maite du, hainbat bizita jartzen duzu, zuen dago agian gehitxo ere bai, bai, itzala handia utzizen zuen aitak eta, ez? Bai. Itzala handia eta etxean utzizun, eta bera hil zan tondutik egoaldeko jende asko errezu ditu dugu hemen. Eta oraindik ere etortzen dira argazkiak hartzera eta etxe untara. Ez dira denak etxera no etortzen, baina hor ikusten ditugu aldamenean eta etxearen argazki hartu eta joaiten dira. Zuta, etorren ez bidetan oroituz, uste dut okerazan dago Bergaran, izan zela Bergaran, ez dakit Osintxun edo hor pasarte bat zuen aita zenarekin, batek frantsesak aipatu eta zuen aitari zaion gehiagi gustatu, nola pasarte hori? Bergaran alima zen berso saioa, Salvador eta Makinek beste toki batera joan behar ezaukaten handik landa bersotan hartzera edo prisa pixka bazuten. Eta egile hor omen zen gai emailea, eta egile horrek esan galdatu omen zioten, frantsesek prisa pixka bat azutela eta joan beharra zutela eta azken agurra kantatzeko. Eta Salvadorrek hori gaizki hartu zuen gai eta bersoa bukatu omen zuen, hemendik ez da frantsesik joango, handik ez baita etorri. Eta hori gelditia da berso hori eta beste batzu ere, baina partikulazki hori da gelditua da mito bat bezala edo jende askok gogoan hartu zuten berso hori. Badakit askoz ere nukela hobea, ne hori ezagertu ene dolorea. Aitaren ofizioa bersolari izaitia zen. Bere espresioak behar zituen atera eta berzek ezpazuten nahi eren ikuste behar zuen bersoa bota. Odolaren mintzoa eduki gordea, nahiko nuke bainan ezin dut ordea. Baizu, ona etortzeko hor nuen gordea beti ikusteko eta zuei etxean izan zirenean egindako dokumentala, zuen aitari buruz, eta Eneko Dorronzorok egin zuena eta. Eta atzo ikusi nuen, eta bai. Eta han nola esaten duen hemen liburu ez dela, inoiz falta ez da, zuen aitak horrela eskatuta, etxean sukaldean edo Bai, hemen da, ba. Hor da? Bai. Karrezazu? Mari Klodek erakutsi dugu, ba. Sukaltxokoan egoiten da beti. Eta baduzu editora, izan behin begiratu botatzeko? Nik begiratzen dio, ba. Berak hori esan zuen, eta kez beltzaturik ere ez izan axola. Ez zaio iztuko barnean dakarren eskola. Horularen mintzua, beti sukaldien egoiten den liburua da. Eta agian egonen ere bai. Isa hartua da, 41 urte. Izango dira, aurten. Zuen aita joan zela bete diren berak.
Bai. Eta zuen gozatu, egin zuen obra, zuen gozatu, baina gelditu zen, eta gu gozatzen dugu. 14 urte dolako zerbait zituen, bai, eta tabernan ari ziren bersotan, bersolari jende helduak, arzain eta olako, baitzen ohitura handia. Botoila arno baten inguruan bersotan hartzeko. Eta Salvadorrek entzuten zituen, eta Salvadorrek kanpotik lehenbiziko bere biziko bertsua bota zioten Leiotik barnera. Ni irakurriko dauzut Urepeleri eskaini zituen bertsuak, koadro batean ezagiak izan baitirata. Nizon bat bertsu alde ditudan ezarri, lasterra gertuko da haunitzen pozgarri. Kantatu izan diot Euskal Herriari, eta gure hizkuntza paregabeari. Gaur Urepele zutaz haste naiz kantari, zut baita munduratu naizenaren sari. Garaiko bertsolari handienetakoa zuen aitasena. Gaur egun, zuk, Daniel, jarraitzen duzu bertsolaritza? Bai, telebista bidez eta, hemen Izarraldeko bertsolariak zahargorik izinduzkioiz, edo gazteak ez ditut hainbeste ezagutu izenez eta hola, eta telebista bidez eta hola. Diferentziak dira pixka bat, lehengo Salvador Tamakin eta Xampun eta Esponda eta hemengo bertsolari zahargorik, Alkaz eta zen handana bat. Emaiten zuten halako zirrada, emozione berezi bat bezala, halako zirrada bat, bertsoa kantatzen zutenean, abotsak ere diferentzia zituzten, eta orai gazte horien beste teknika batekin ari dira bertsotan, xuxen, eta ikasitako gauza bat bezala dute. Baina nik zerbait eskaz atximaiten diote. Dute beren baitakoa, dute arrazoinamendua berdina. Bertsoa naiz eta errex egin, askotan bertso hutsa entzuten duzu. Hau da, enbor bat eta Etxeberria kanbokoak zizelkatua da. 7 esku eta 7 haritz oso ederki zizelkatua da. Eta Salvadorren omenaldirako erregalo bat behar zuen izan, eta ez zuen bukatua. Eta egun batzu berantago etorri zen. Salvador egun hartan hil zen, eta hau berak ikusi gabe hemen gelditua da gure etxean beti. Berak ez zuen ikusi. Zongi, eskerrik asko. Bai, berdin zueni. Eta ongi segi, Bai, ikus arte. Vale, aio. Aio. Bueno, baina, behin etorritaz leku hoberik, ezta? Salvadorren akabate baino, zola izan bizan, ez? Hala da, bai. Bueno, eskerrik asko gaur lagun itxatik eta Urepeleko berri mutiatik eta paraje zoragarri eta jende jatorrau ezauketan lagunketatik. Bai. Beste bat arte? Bale, ez horretik, beste bat arte. Aio.